Aroztegiko lanak geldiarazteko kanpaldiak 7. eguna bete duen honetan Arozta herri ekimeneko partaide den Garbine Elizegikin izan gara. Gaur indugu astebete hemen gaudela eta izan da aste intensoa, egierran, gauza bat eta bertzez, mugimendua honitz egon da eta gu ere antolatzeko ere behar izan dugu denbora eta gure artean ere nolabait txandaketa egiteko koordinaziorako eta horrek suposatu du azkenean estres maila bat eta alde horretatik intentsitate handikoa izan da, baina bertzaletik indarra handiekin gaudela, ikusten dugulakoz badela babesa handie bai Baztan mailan eta bai Euskal Herri mailan ere, eta horrek ematen dako indarra eta poza, ez? Nik uste dut arras esperientzia polita izaten ari dela, gaudelakoz adin desberdinetako jendea, bai akampadan eta bai akampadatik kanpo lan egiten ari garenak, eta nik uste dut horrek ere erakusten du zenbateko gogoa dagon proiektu hau gelditzeko. Gero bertze aldetik, erran lortu dugula aste guztian helburua, izan dela obrak gelditzea. Egun batzutan zailago izan da, ze makinak aritu dira saiatzen eta hor eduki dugu bai Guardia Zibila, bai foruzaingoa ere egun batzutan inguruan, eta hori ere gure aldetik salatu nahi dugu, nola presentzia poliziala izan den itogarria bai Lekauzko herrien eta bai inguruan, jendea hemendik paseatzen zebilela bide publikoetatik eta polizia aritu dela identifikatzen. Bertzaldetik nola diru publikoarekin ordaindutako poliziak egon diren enpresa pribatu baten interesak defenditzen, interes pribatuen seguridade lanetan. Eta gero bertzaldetik nola indar guztia jartzen den inguruko jendea edo proiektu hau gelditu nahi dugunan kontra, eta ez enpresa pribatu baten kontra, zein herritarren borondatean kontra egin duen proiektu bat, eta aldi berean baimen guztie gabe ari dela hemen lanean, ez? Eta ikusita baita ere inguruan begiratuta egin duten sarraskia eta guk gelditu ez bagenitu oraindik egingo zutena, ez. Orduan, alde horretatik ikusten dugu beharrezkoa ez bakarrik akampadan baizik eta kanpoan ere jendeak adieraztea bere kontrako postura. Horregatik, Gandelaun betian antolatu zen elkarteratzea Lekauzko plazan, eta hori ere arrakastatsua izan zela. Gero, helburua da manifestazioa egitea maiatzaren 18-an, hortan hasiko gara orain prestatzen, eta hor ere dei egiten diegu herritar guztiei, ze ulertzen dugu jende honitz ez dela honet ailegatzen al, hasteko ez dagolakoz kotxeendako pasabideik eta bertze arrazoingatik ere, orduan badela aukera manifestazioekin edo bertenaz ere bertze adierazpenekin antolatzeko eta kontrako jarrera erakusteko. Eskertu nahi dugu baita ere, bai Baztandarrak baina baita ere Baztandik kanpo antolatzen ari den jendea, orain berriki sortu da Iruña herrian Aroztak taldea, eta atzo bertan egin zutela elkarteratze bat Iruña herrian Tex enpresaren egoitzan, edo egoitzan parean, eta Lizarraldean ere beste talde bat sortu da, eta horiek ere arituko dira, nolabait elkarlanean, talde autonomoa bezala, baina elkarlanean baita ere helburu berdinarekin. Orduan guk uste dugu denon artean lortzen aldugula helburua dela proiektu hau gelditzea, eta Lekarozek mantentzea bere nekazalurrak eta bere ingurua eta bizimodua, eta ez desagertaraztea Lekaroz herri bezala, hori alde batetik, eta bertze aldetik enpresa eta interes hauek jakin dezaten hemen herri bat badagola, herri oso bat dagola prest gure bizimodua, gure lurraldea defenditzeko, eta hori argi eduki dezatela,
hau etzaiela debalde aterako eta ezingo dituztela horrelako proiektuak inposatu etorkizunean ere. Lehenbiziko egunetik, etorri baino lehen ere, erabaki genuen sortuko ginula batzar berri bat, eta izena bezala hartu ginuen Aroztak, gehien bat hor zeudelakoz, herritar desberdinak, ibilbide desberdinetetik etorritakoak, eta ikusten genuen beharrezkoa, helburu honekin sortzea talde hori eta antolatuko ginela batzarraren bitartez. Orduan hasiera horretan hartu zen lehenbiziko erabakia izan zen, onera etortzea kanpatzera eta hori. Eta, egunetik egunera, ildo horretatik, helburua atzendu gabe, antolatzen gara hemen inguruan. Orduan, egunero egiten ditugu batzarrak, normalean goizean eta atzean ere bai, tartean behar baldin bada ere egiten ditugu. Eta, egunetik egunera, jendea berria etortzen denez, gaude batzuk, koordinazio taldean edo aitzen garenak maizago, baina orokorrean, antolatzen gara horren arabera. Orduan, harrapatu dugu toki hau, nahiko babestuak gaude hemen, badugu egurra suarendako, badugu erreka gauza garbitzeko eta bar, eta orduan, egunetik egunera ari gara egokitzen gu ere ez. Momentu seguraldi hona izan dugu eta ari gara prestatzen hori aldatzen bada ere nola kudeatu. Eta saiatzen gara denen artean egunerokoan erabakiak hartzen, sukaldeare badugu, antolatzen gara kanpotik etortzen direnak batzutan janaria kartzen dute, beste batzutan jateko gauzak eta prestatzen ditugu hemen. Eta gero baita ere, zaborraren kudeaketa ere modu horretan egiten dugu, atera ahal izateko hemendik etortzen direnak, eta horrela gutxi gora bera hori da gure egunerokoa akanpalekuan. Baina, bai erran, denak direla ongi etorriak, beti ere batzarren baitan erabakitzen diren gauzak errespetatu bitarte, eta baita ere, ikusten ginuen hasieran igual kostatzen zela gehiago, baina momentu honetan ikusten dugu jende haunitze heldu dela, eta orduan hobede dugula antolatu, eta aurrengo astera begira igual beharko ditugula txandak antolatu. Horregatik gomendatzen dugu bidaltzea mezu bat gure helbide elektronikora, dela Aroztegia geldituko dugu, abildua.ni.eus, eta hortik saiatuko gara bideratzen alden hobekien izateko egunak goizak eta txaldiak orekatuak eta gauak ere bai.